Kutxa Fundazioak sustatuta eta gureak taldeko Zeharo Fundazioa kudeatzen duena Kutxa Zeharo enplegu zerbitzu bat da. Lana bilatzeko eragozpen gehien dituzten herritarrei laguntzeko sortuta dago eta pertsona hauen enplegu gaitasuna hobekuntza eta beraientzat lan aukerak gauzatzea helburu du Kutxa Zerok. Aldi berean, xede hau bete dadin, ezinbestekoa da enpresekiko harremana trebatzea. Beraz, enpresarekin jorratutako elkarlana beren beharrak asetu ahala izateko beste Kutxa Zeroren nagusietariko helburu bat da. Desenpleguan dauden pertsonak nahi dute jakin eta jakin behar dute zer eskatzen dute lekuko enpresek. Eta hauek enpresak jakin nahi dute zein dira eta non aurkitu dezaketen perfil egokienak. Beraz, bi bezero haueri, enplegu eskatzaileari eta enpreseri arreta personala eskaintzen diegu bitartekari lan eraginkor bat egiteko. Orientazio prozedura honen arrakastaren giltzarria Kutxa Zerok duen enpresarekiko hartu eman iraunkorrean datza. Alde batetik, perfil profesional ohari eta hainbat kualifikazio maila ezberdinekin osatutako lan-poltsa bat eskaintzen diegu enpresari. Gure lan-poltsa bereizten duena da, hain zuzen, Kutxa Zeroko orientatzaile, prospektatzaileak bermatzen dutela hautagaien egokitasuna. Bestaldetik, informazioa eta aholkularitza, kontratazio laguntza eta bonifikazioetan ere bai eskaintzen diegu. Eta langile berriak lan postura egokitu daitezen hauen prestakuntza sustatzeko aukera ere ematen diegu. Prestaketa lanpostu bertan garatzen da gure akonpainamendu teknikarien bitartez. Eta hortik aurrerantzean kontratazioen epe luzeko jarraipena ere eskaintzen digu enpresari. Arreta personalean oinarritutako zerbitzu hauez gain, eta haratago Gipuzkoako enpresei bere erantzunkizun soziala betetzeko aukera errazten diegu, baztertze arriskuan dauden pertsonen inkorporazioekin batera. Motivazioa eta gaitasuna frogatua duen langilez gain, enpresa sozialki arduratsu bezala bereiztuko dituzten baloreak kontratatuko ditu. Gizartean esker ona jasoko du, eragozpen gehien duten pertsonen enplegu sortzaile bezala.